Kaixo launok eta ongi etorri txorienera. Bai, gaurkoan etzaret eta mutuko horre egoteaz. Bi errezeta, bueno, ezin hobe. 3. Hemen zuk bi errezeta kartzaitu. Lagungarri bada, Patri. A ber, nik imarritu dana onjo eta urdaiazpiko kroketa likidoak. Eta lagungarri moduan, hori egin, horrek ez dauka, ordu erdi ez du, askarra egingo nuke. Orduan lagungarri moduan ingo diot horrelako asagorri eta zenario entzalada, askar bat, sasoikua eta berezia. Orduan zerbait nuen sartu, baina errezeta berdina, lagungarri, guarnizioa. Nola ingo du, likido hauek egiteko, trukoa da, egun baten hitz egin duen, zu kroketa egin zenituenean, irin gutxi erabiltzen dugunean, oso fina geratzen dira eta ero bolak egitea ezinezkoa izango zen. Gelatina xaflak erabiltzen dira hortarako. Gelatinarekin gero ostutzen danean gorputza hartzen du, gero ingoen ituzke kroketak, eta beroakin gelatina urtu egiten da, eta geratuko zen barrukoa, holako bexamel oso urtsua ero likidoa. Eta horregatxe ditzen dira, kroketa likidoak, ez da beste munduko irabiatu bat, edo lan ez arrarorik. Hau ez da holan. Eta, hau berez, sortzailea patxi ezeita izan zen, Zaldiaran, Gasteizeko Zaldiaran jatetxekoa, honek Michelin izarra 2018 arte izan zuen, eta, nik enekina berea zala, eta, hemendik musu bat berari bialtzea, eta semeari, Iñakiri, iken du hauntz gazta bat. Iken zuen, nik ez da jarraitzen duen, baina ni probatuta daukat bere hauntz gazta, eta benetan, zoragarre. Zuek, email bat bidali txorineabildua etb.eusera, baina Iñaki, gazta bat bidali nahi badozu, bidali email bat, bidalikotzu gure elbidea, txorieneko elbidea da, probiko da gazta hori. Batero, bialdi, guk erabiliko meko sinatzeko. Bat, 3, 4, 6, 8 gara. Bai, zazpizutan nintzako, eta bat beraien dako, montaldean dako, hori banaketa kondo imar dira, Patri. Konta zelan inbizun errezetu. No lehengo dugu. Lehengo jarriko du tipula erregosten gurin pixka batekin, eta erregozi zaigunean pixka bat, onjoa jarriko du hor salteatzen. Irina botako diogu, eta esnearekin bustiko du, bexamel bat ingo du, bexamel hori pixkat birrindu ingo dugu, onjoak txikituta geratzeko, eta botako diogu urdaiazpikoa eta gelatina xaflak hidratatuta. Ostutzera utziko dugu, eta behin hotza dagoenean, karratu batzuk atarako ditugu, karratu horiek irina, arrautza eta ogi birrinduti pasa, eta zu bizian frigitu gitu. Eta ensalada ingo duguna da, hartu, asagorria fin moztu, gero uretatik pasa, lehortu, azenaria fin moztu, eta hauen hasiko ditu maionesa, ziapea, limoizukoa eta oliba olio pixkatekin. Biak aurkeztu, eta ea zemoduz ateratzen den kombinazioa. Zigur ondotarako dela. Zer jarri bizu, entzaladia oinarri bezala da gero kroketa gainen, edo bixak... Bat aldamenean, da ez ja, kroketak ez dute behar ezer. Hori da. Jateko. Hemen gurina, berrota 10 gramo, ardiesnea daukat, eta ardiesnearen trukoa txorienen ikasi genuen, hori ekoizle batek, ardiesnea saltzen zuen ekoizle batek erakutsi zigun, eta egia da kroketak geratzen direla krematxoa. Ardiesneak koipe gehiago dauka. Orduan, beste truko bat izan da, behi esnea, 600 behi esne, 200 esne gaina. Horrekin, koipe gehiago sartzen dugu, baina, kroketak egunero ez ditu jaten. Eta gero krematxo bat aratzen da, ez? Aldea da. Ardiesnia, izan bidabe bai, gatzatua itxen duzun moruan, ardiesne fresko izan bida. Edo aldozuen botillako. Esaltzen dute hortako. Orduan, olako bat erabili, eta behi esnearekin berdin aldozu, baina nik uste dut beste ikutu bat ematen dira. Eta zaporean ez da inbeste nabaritzen. Igual, hauntzan gazta itxen, hauntzan esneakin itxen bozu? Hauntzarakin bai. Bai, hori igarriko da. Baina ondo bai, ez? Nahi badotzazu ikutu hori eman olan gaztaiana eta ondua eta... Hauntzana zailagoa da lortzen. Bai, ointxe, belarten datan eta saltzen da. Ez que niri hauntzan jogurra da geixen gustatzen gatena munduan. Bai, Bai, piaga jaten dut. Hori errezago da ikusten baina, jogurra bai, baina esnea nik ez dut. Eta esnea belarten datan eta aurkitzen da. Bai, ino izan behin hori gatzatua, ardi esneakin inbiarrian itxen dut hauntz gaztakin, hauntz esneakin, eta onatatzen da. Eta zaporian nabaritzuko da baina. Bai, zaporian nabaritzen da. Bez, kroketa batzen dako, behitu, ez dut pentsau inoiz, baina ondo geratuko zen. Bai, aukera, probatu izazue. Ez, tipula. Gelatina xaflak. Hor, kipula, erregosten, gurina behar duguna bexamel aiteko. Hemen, oliba txorrota nahi izan eskero bota aldiozue. Eta bexamel bat, gurinarekin beharrean, olibarekin ein alda, Edozein koipe behar da. Neurri berdina koipeana, irinana. Baina, normalean egia da bexamel batik gurinak beste bere sabore berezi hori ematen diola, Gelatina xaflak, beti, nahi eta nahi ez, hidratatu inbar dira. Lehorra datoz, Eta ez hidratatzen esnien?
hauek, esnetan? Ez, ja esnia erabili bizula, ez. Uretan, nik beti uretan egin dio. Eta ero esne berotara, bai. Hidratatu likido hotz batean, baina zaporia ez dio, gelatina gaina zaporik ez dauka. Bai, neutru da. Neutra da, ez dauka inungo zaporik. Berez, kroketa likiduak, hemen indau berba beste holan asmakizunei buruz txokolate arroxa, kilker irina, da batzuk igual pentsauko dago bai, kroketa likidoa, baina hori, zera da, hemen txorinen, denboraldi hasieran ingauen olako edalontzi batzutan, Ferran Adrian errezeta kroketa likiduena, eta hori bai dela, bexamel bat jarri, gero txigorki batzuk, hogi olako kurruskari batzuk gainetik, eta hori koiarakin jaten da olako urrupa edo txupito bat, ez? Bai. Baina hau ez da kontzeptu berdina. Hau da, kroketa, zuk begibiztaz ikusten bozu kroketa hau, izango da kroketa berdina. Koska egiten duzunean barrukoa da likido. Kroketak errezeiteko etxean bakizu, irinpila botatzen diozu, hori bolak egiteko superresa da, frejitu be normalien ez dira lehertzen, hauek olio bero-beroan espaditu egiten lehertu egiten diez egituan, bexamela atera egiten da, eta ia da, pixkat lardargarria direla, baina besteak egiten baituzue, lodi horiek, ez dira lehertzen, eta hori bai, jateko garaian da, masa potolo bat hor, dana irinakin. Ni nahi xabitxut krematxuak eta likidotzat jotzen dut. Bai. Hainbeste, bai. Batzuk bada usolan gustatzen gatela kroketa lodixak eta hori gustuak. Bai. Baina hor neurria esaten dute. Kroketa egiteko, litroko, esne litroko, 150 bitartean irina. Egia da egunetik 150 aldea dagoela, lantzeko garaian eta jateko garaian ere. Eunekoak finagoa dira, lantzeko lan gehiago ematen du horre eskuetan itxasten dira, eta hori eta ero frigitzekoan be okerragoa dira, baina jateko aldean erresagoa da. Eta 150koa beti lantzeko erresagoa da, baina totxito. Bai. Bueno, onjo izoztuak, izozgailuan neuzkan, honek Albertok ekarritakoak, aitzaginarrebak. Aitzaginarrebak. Gure aitzaginarreba ere, Alberto da. Hala, Alberto Saurius. Nire semia ditzen dio Alberto Saurius. Bai. Enteratu zan, da hola dinosaurio bat, Rexan antzekoa, eta Alberto Saurius deitzen zala, eta aitzike moduen! Da, ordotik, Alberto Saurius. Bueno, hemen, onjoa pixkat, erregoziko ditugu, esnea berotzen daukau, eta ero izango da. Irina, bertara bota. Eta urdai espikoa bai bota betzu ointxe? Ez, gero birrindu inbardot. Zatia handisa dienez, bai, hemen nahi doana da, ez ditugu onjo zatia garrapatuko. Zapore hartuko dugu. Orduan ingo duguna, bexamel bat normala ingo dugu, gero birrindu ingo dugu, eta urdai espiko botako diogu, eta gero, ja, gelatinakin eta hori. Baina... Gero, likido bihurtzen bozu da, gero, olako zatixak aukritzen baitzuzu, pur bat izango zen, arrarua. Bai, onjo pusketakin. Lehen, Gasteizei buruz indozu berba, hori zaldiaran, da, Ikea da, dauzen oso jatetxe honak. Ni txikitan joaten nintzen hor, Dendaraba badaue zentro komerzial bat, da Dendaraba parian zeuen taberna bat, eta txikitan beti, joaten nintzen horra nire amakin, eta saltzen zaren horako kroketa super haundixak. Haundixak, ez goratzen de... Jateko be... Azien oso likiduak izango. Ez, horrek ziren potentiak, ziren lodixak. Eta horrezkero, txikitatik beti ez dakitzu memorixan geratzen jatzugula eta ez dakitzu, eta mindala gutxi joan nintzen, eta nik uste zapore berdina daukela, da barra berdina, da dana berdina. Da horan jarraitzen da. Bueno, hor badaude nola da, ez? Aragi bolak, ero gazta bolak, eta izaten diolako handixek. Patatak eta aukitzen da. Aukitzen da patata, ez? Patata egozixa holan krema nina, gero barruen gazta da. Bexamelakin ere badaude olakoak, bai daude jatetxe batzutan iten dutela olakoa bexamelakin, bexamel lodi batekin, eta jateko die, hori, totxitos. Hori, janbierzulea daia... Sardeskata labanakin, bai. Beldur gabe. Bueno, badauka kroketak, nik uste dut elikagai danen antzera ez, gaur egun badauka egun internazionala. Eta kroketan egun internazionala izen zan urtarriak 16. Eres, bueno, hor da hor. Eta Ferran Adriak... Egin zuen... Zure kopia hori, ez? Zure kopia. Eta zuria, zein zan Patxi ezeiza. Patxi ezeiza. Bai. Bale, hemen oin, 50 gramo irina, ondo landuko dugu, hemen pixka kozinatuko dugu, gordin zaporiak enduko diogu. Nik hemen behin baino horietan esan dut, badaude oso direnak, kroketak eta olako usak egiten direnak, espertoak ero zorrotza direnak,
Gero, bexamel hau, esnea botatzen diogunean, gutxienez ordu erdi landu behar dela, eta irin guztua eta kentzeko, eta ondo kozinatu, eta ordu erdi, esatute, gaina ordu erdi, denbora. Nik uste dut, ez daukara zetan, horren beste denbora ibili beharrik, eta hemen pixkat kozinatuta, ja gordin zapore hori irinana kendu iten diogula, hemen ja txigortzen ari da. Orduan, ez daukala horrelako beharrik. Eta, esate dizut, hau da klasiko egiteko, baina xuberoa jatetxean, itxi zuten xuberoa jatetxean, egiten zan adazan, osagai guztiak hasieratik jarri, esnea, gurina, irina eta ana, eta ero, eta loditzen juten zan enean, kroketa hori igandero ateratzen zan. Igandero, xuberoako pika o sarrerakoa ziren, bertako kroketak. Eta zan, hasieratik esne hotza, irina ez da dana, eta ero urdai espiko azkenean butatzen zitzaien. Eta egon behar zan, aldamenean denbora guztian eragiten. Claro, bueltak eta ematen. Bai, hemen, holan egin da, zeituan iken da, eta ja gorputza esnea beberoa daukagunez, gorputza zeituen doa hartzen. Baino gehiagotan esan dugu, ez? Askoke jende asko krokete eta bilurra ematotza prozesuak, azkenean luzia da, jendeak ez da, zaila ez, erresa da, baina da, lan asko daukaz, lehengo hori egin bida, gero osten utzi, gero eskuak zikindu ez, arrautzetik irinetik eta hogi birrindutik pasateko, gero frigitxu, eta azkenean prozesu hori da. Baina kroketa likiduen kasuan, edo lehengo adizin gauen edalontzi horreitan, azkenean prozesu ontara heltzen zara, da gero esan bakarrik hogi kurruskari apurtxo bat botatzi gainetik. Eta hor, Patri, nik uste dut nahi ez kroketak egiteko garaian, ze batzu egin zuten, ni batzutan finak atatzen zaizkipeti, beste batzutan lodia pixua. Pixatu inbar da. Kroketak nik uste dut nahi ez, holako pixu bat, sukaldeko pixu bat izatea garrantzitsua dela, eta hor beti neurriak ondo iten baduzue, litroko, ez da izen gramo irin, ez da izen gurin, errespetatzen baduzue, hemen daude, baina daude 50 gramo, baina 600 esnea, ez daukal litro bat. Orduan, baina bitu, guk gero koska iten diogunean, beroa egoten danean, testura izango da, eta oso fina da, hauan sartzean, benetan fina da, gainera oin. Piskat, birrinduko dugu, eta ikusiko zu, haindik finagoa geratuko zala. Baina izango zen, orea ja, dagoeneko, bexamela egin dauko, oinek irakiten hasi bardu, eta gero ingo duguna da, hoxe, birrindu piskat, holako molde batera batara, plastikoarekin, eta behin ostutzen danean, hori bai, bolak ez ditu ingo, karratuak ingo ditu. Ez du nahi landu, ingo du atako forma laukiarekin, eta, ezberdin egiteko. Eskuakin ez bildu. Bakotzu du ikusitza hau Leo Harlemen bakarrizketa hau? Denak ikuste ditut. Hau sukaldaritza modernuan inguruan daukana? Bai. Horre zena patata tortilla bat eskaintzen patata tortilla bat, eta ematen diote olako dekonstruzio. Hori bai, edalontzi baten, olako patata kremia, da arrautzan kremia, eta esaten, ze lurrera jauzi jatzutan eri engaino gura dauztazu. Esaten, lurrera hori zaizu, eta esaten, guazen sartzea betaurreko duen hori, tontu itxura dukala, eta hor berak esaten du egiten du, hor pixkat, ez gaur egongo jatetxeak modernoa juten zarela, lehen sartzen zinen, da, piper txorizero batzu zintzilik, holako bota batzuk, baratxuri holako atal batzuk, eta ez da izan, gaur egon juten zara, eta minimalismoa. Kaina bera bat. Hau zer ez minimalismoa. Minimalismoa ez, hau ez dago apainduta. Eta gaina, zerbitzari alen zen, zerbitzari hori ladilla horietako, eixo lagunak, gaur dugu zuen albondigak, salsa berdean, gero alkatxofak, ez da gixer, eta lehatza, konfiantzazko alda. Hoxe da, konfiantzazkoa, 5 egun da mazkien menuzkailua. Eta gaur egun etortzen zaizolako chef super sofistikatu bat, bere perilla urdinarekin. Kaixo, ongi etorria, gure jatetxe. Bani gustatzen zaizke. Nahi aldituzu gure kroketa likidoak probatu? Zuri gustatzen gatzu gehiago kroketa tradizionalak edo kroketa likidoak, modernoak edo zapore aldez adibidez? Gustatzen gatzu innovatzia betiko rasoiaz? Oskailuan daukadana, Patrik. Naiz, bello, arrautza egozia ez zaizkigu gustatzen botatea. Hori da klasiko handi bat. Bai. Eiten dana urdai azpikuarekin, arrautza egoziarekin, eta nien naiz oso arrautza salea. Arrautza ez dio botatzen, hori ez. Baina bestantzian, onjoana bai asko gustatzen zait. Onjoana oso da.
Eta... Txipiroiena, makaia oso goxua da, baita, bixi-bixia. Orokorrian dana. Etxean, hori, ez ditut eiken askotan, egun berezietan dolan eskatzen badiate. Zuek kroketak nahi badozu egin, gure txorien eta arrai esaten dutzu egu bai, sartu EITB nahieran eta han daukotzu bai txokolatezko kroketak, zigorrek egin zitsunak, eta kroketa tradizionalak eta badauz bai modernoak. Bai. Ontxe? Piper beltza pixat. Urdai azpiku hau bota duzu. Intxaur muskatu izan nahi izan ezkero bai. Gatzak gehiagi iztio botako, urdai azpikoa daukadalako, eta urdai azpikoa erabiltzen duenean bakizue honek arriskoa daukala gero gazi geratzeko. Eta hau orain probatu behar da, jakiteko kroketatzuk gaziz puntuan da ondo dauden, oin gero ja egin daudenean berandu izaten da. Probatu, beti. SR, ningaina, hori be garrantzitsua da. Gaz pixka gehiago bota. Erretzen bazara ura eran. Garrantzitsua, oso. Erretzen bazarete ur txorrotan azpian jarri luze, beldur gabe. Hori da. Eta orain, trukoa, gure kroketa hauek, likido. Ai, gelatinia. Bai, eta gelatinak ez dio inungo zaporek ematen, ez dio testuran ez da nabarituko. Gaztatarta jate duzunean, gustora jaten duzu gelatina. Gazietarako ere balio du. Orduan, hau, hidratatuta dauenean, sartuko du hemen. Eta hori segitxuan beruakin desegin etxena. Egonez begiratzen, bada espada, bagizu, hemen, norbait, barazki jalea izan ezkero urdai azpiko ezingo zion bota, baina inalko luke hau, inda gelatina erabile barren agarra-agarrarekin. Baina neurria ez dakit, agarra-agarrarekin, kontu zibili barra, ze gehi botatzen mauzue pinponera jolatzeko pelota moduan geratzen. Bai. Eske hori gero hautzetan da agarra-agarra, nik noiz baitean erabili dut lagun vegana batendako itxeko lako postre bat, panakota bat egin gauen soja esniekin daulen, eta bai, kontu zibili bizar, horrekin bestela. Bai, gu Patrizia egin genituen hemen gominola batzuek, eta gominola horiekin oraindik dauzkat, eta raketekin batera frontenizien jolasteko gominola horiek erabiltzen, noizean behin txupaga bat ematen dizu, eta laranja zaporea daukate, eta mandarinanak, baina boteak ematen ditu, azten da piu, piu, piu. Ez arriskutsua. Jateko ez ainatzegina. Jateko atzegina din kroketa likidoa bebai, aipatzen dugunean zer etortzen gatzu burura? Ura. Eta ura eratien, azuk eraten dozu ura. Eta bakizu zenbat edan bidan egunean? Batez be? 2 litro ez da bezaten, 2 litro. 2 litro esaten da, baina gero gure gidoixan geixau eran bidala esaten da. Gizonek eguneko 3,7 litro egunean. Gizonek emakumeek baino gehiago? Bai, eta emakumeek 2,7. Baina, gero hori kontutan hartu bida, horren eguneko geixabe bai, elikagaietatik datorrela, frutatik, barazkitik, eta, azkenean, elikagaiek daukien urtatik. Baina bai, pila bada, ez da zupentzetan, gero zuk, adibidez, kirola itxen bozu, ondino geixabe. Bai, baina hori da, a ber... Gure alesek hemen kartelo gara gezurra. Kirolarekin egia da, jendeak esaten du, bai, zesta izen bat, eran behar da lasterketa batean, orduro litro erdi. Ez da berdina, kanpoan, 4 gradu 0 azpiti daukagun egun batean, ero 20 gradu daukagun egun batean, izerdi gehiago botatzen bauzu, ur gehiago eran behar duzu, baina hori da, pixkat zentzuzko da, noberak ikusten du. Azkenean da hori gorputzak eskatzen dutzuna. Makillajean gaur amaiakin egonaz berbaitzen, eta nik aplikazio bat, nik erabiltzen den aplikazio batera gutzat, ez horrena, beste gauza batena. Eta ez da, nau aplikazioekin, ze berak jeitsi zauela holan, ur gehiago erateko aplikazio bat, da bidartutzen alarma bat 2 ordutik behin edo ur erateko. Eta esaten zen, lehertuta bukatu nahi, beste ur eratienak da. Azkenean nik uste dut bai, zentzuduna dela, errezetak eskatzen dutzun moruan, batzutan esaten dugu, honek, zenbat gatz eskatzen dutzuna, zenbat demora eskatzen dutzuna, gorputzak eskatzen dutzun ura eratia. Patri, gaur egon jentea dabil, gu lasterketetan da, erabiltzen dituzte horrelako erloju inteligente batzu, modernuak, eta haiek esate dizute, gainera, ez dakiz zenbatero, ura eran behar duzu, gainera, alarma bat, ero ura eran behar duzu, ero jani behar duzu. Alde batetik ondo dau, baina norberak ere ez da berdina esan du dana, ez da berdina, gotea lasterketa batean, Saharan zaudela, 35 gradutara, ero, egiten bauzu Andorran lasterketa bat, 2 gradutan. Orduan, ur gutxiago gastatzen duzunean, gutxiago behar duzu. Eta beti garrantzitsua hori bai, mendian ero kirola egiten zaudetenean, ez eran egarria daukasuenean. Jun trago txikiak ero ematen, baina egarria daukasunean, normalean berandu izaten da. Ja, desiderratuta zaudeten seinalea.
Bueno, hemen asagorria erabiltzen nahi naiz, asarekin, beste asa txuriarekin o normalekin, inalden sala dago, berdin geratzen da, Orduan, ingo duana da bai, hau gero uretatik pixkat pasatuko dut, eta hau da kipula erabiltzen, batzuek kipula fuerte iruditzen zaio ensaladan ero, kipula uretatik pasatzen bauzue pixkat, ur azpitik eta indarrak entzen dio. Eta honi ere urak berdin. Eta holako gailu bat erabiltzen bauzue, sukaldari egiten duguna ez egin, erabili beti babesteko katxarroa, Aurrak etzazu egin zigorrek egiten duena. Bale, hau listo. Ikusten duzue, zigorrek erakutziko zuen, baina ikusten duzue fin geratzen dela. Horaik, badago, estatu batutan olako, eurek asa asko erabiltzen dago entzaladak eta itxeko. Ez, leitxuga eta osto berdiak, baina askoz begeixau. Han koleslau deitzen da. Bai, olako da erresta oso tradizional bat, deitzen da asen horixokin eta asakin. Koleslau deituko digure bai, Nik asa eta zenario ensalada asagorri ensalada izena asko politxo da. Bai, asagorri. Bai. Bueno, gure asagorri kolislaua eta hau. Hemen esan dakoa, gu bexamela hori aterain behar dugu, ostutzen utzi behar dugu, eta hau, holan, uretatik pasa, gero lehortu. Uretatik pasa? Pentsatzen an igual egozin gozinula, holan, sustotxo bat eman. Keba. Pentsatzen egozin bizala, pare bat minutu edo, holan, Indarrak entzeko. Nire bikotea lehen kipula esaben jaten. Eta hoin, ensaladai botatzen diodan kipula, holan, uretatik pasatzen diot, eta horrekin indarrak kendu iten dioso. Bai, eta igertzen da. Eta hoin, ensaladan jaten du. Eta igertzen da, batzutan bebai esan zeike zure bikotia edo zure aldamenien dagoenai, bai, kendu otzat, edo uretatik pasado, eta gero ez. Nik ez daitik erriko, ni egia esan nahiago dut pasatu gabe. Bai, ni gustatzen zait, kipula. Bai, behitu nire koñatiak ez dago tipula jaten, besta? Eta patata tortilla eta itxen dagunean etxian, igual nire bikotian amak esaten dau. Bai, kipula kendu dut, jarri dotzat bakarrik sapori emoteko da gero kendu indotzat. Eta berak alatabe ez to jango, tipulan saporia dauka. Eta orduan batzutan itxen dau, ez dut ez dotzala bota eta jan itxen dau da posik. Hori da askotan buruan dauela da, ez jatzula gustatzen da, zurruna zara, eta hortik esara ataratzen. Ekik purea bakizu lan jaten da. Aita, purea, zer da purea? Eta zena, barazkiena, eta ez, barazkiena ez. Bale, barazkien purea ze gustatzen. Eta jaten dau, bun, eta arre dauzka, porrua, kipula, kalabaza eta dana, baina ez da. Ez barazkixak? Ez dauka barazkiri, eta holan jaten dau. Hemen, orain indako bexamela. Eta hemen, atzo etxean neurri berdinakin egindako bexamela. Hau da, kubatar bat, saltsa dantzatzen, eta hau da euskaldun bat. Euskaldun bat saltzatzen da. Hau zurruna. Bueno, guk hemen egiten du moduan, etxetik egarri dugu inda, hau ostutzen utziko dugu. Eta, bueno, hemen daukagu, ensala egiteko prest dana. Bakarrik izango zen, indugu, asagorrea garbitu, gero lehortu, azena horia pirrindu indugu, eta ero hemen astuko dugu. Maionesa daukagu, 80 gramo, siapea, jaraka txiki bat. Siapea eda Dijon siapea, ez? Bai, baina etxean daukazuena, bai. Eta orain beste ikutu bizi bat emateko, limoizukua. Pixkat, gehiago. Botatzazu, apurtxo bat, ondo. Botatza, ondo. Oliba, olio txorrota da bat. Eta honekin onduko dugu, gure hemengo ensalada, nola ditu duzu, nola esan? Koleslau. Berez, igual pronunciazioa coleslaw. Coleslaw. Bueno, bai. Bueno, ensalada. Bueno, ez berdina, ez dela gainean nik uste otoin. Letxuga eta alako ensalada normal betikoa bari, zerbait ez berdina. Bai, egisa nik asa botatzeko adibidez ensalada ez daukat oitxuria da, nik uste dut jende asko bai, asa, batez be Euskal Herrian gabizen honetan, jaten dauera geixau, hori. Asagorria bai jaten da, asagorria egia da, hartzen bauzu holan. Eta lombarda erdera zuzta. Gatzakin, oliba-olibarekin da, pixka landu hor berezukua botatzen dut, ero ensaladan, geratzen da gaina erdi kozinatuta moduan findu iten da, ja crunch hori galdu iten du. Eta beste gauza da, eta nik, sasoi bat nire amak pila bat jartzen zuen, sasoi bat izan genuen etxean, asagorrian ensalada pila bat jaten genduela. Baina gero egia da nik etxean, ez dute holan oitura handirik egiteko. Atxikoria bebai holan nahiko, bueno,
berezisa da, ez da koloria bebaiolako antzerakoa dago, da igual hori entzaladalako aproposagoa izango zen, ez? Bai, hemen esate izut, gu gainera jatetxetan da nik lan indudanean hoteletan horrela, eta bufetean, ensaladan bufetean jartzean, asagorria nahiko ohikoa izaten da, eta ia beti jartzen den gauza bat izaten da, eta gero hoteletara inoizkuten basadete ere, egoten da horrelako, asagorria bera bakarrikan, eta normala izaten da hori, olibarekin da gatzarekin pixkat masajeatuta, da geratzen da, testura aldatzen da. Ondo mantentzen da, ez? Horren iraungitze data, esateko, luziagoa izango da, osto berde fresko bat baino. Bai. Pentsetan dut, egun gehiago irango daula. Bai. Eta, honei buruz, gabitzen honetan janariaren iraungitze datak gora eta bera, bakitzu aipatu bidogun, ez da? Hemen txorienen gertatutako anekdota bat, ekartzen dutzu dugu, ez? Hemen kamera atzien da gertatzen dara bai guri zuekin elkarbanatzea gustatzen jatzu. Eta orduan, anekdota bat kontatzeko behin hemen ingauen olako itxas sapo batzuk, ez? Rape nugget batzuk. Eta gero, hemen gero sobratzen den janari dana, taldekidiek eraman itzen dago etxera, taperretan, gugue bai, faltzeko eramaten dugu. Eta kasu honetan, Julenek eraman zauen olako itxas sapo bat. Eta gero, hortik astebetera edo, esaten zen, kristoneko minakin, nabil tripako minakin, eta gorakadakin, da ez dakize izango dan, eta, holan, berbetan. Eta jantzauela 5 egun berandu hau itxas sapua. Hemen hartutako itxas sapuan gordinik hartu zauen, da ez nik esan zen, egosi, edo sopa bat, edo nugget batzuk edo, eta bera, hortik 5 egunetara jantzauen. Gaina, hemendik etxera, ez da, hemen, kanpoan izan genuen, gero hemendik etxera tardatzen duen denbora, ez? Hor ja, hotz katea esaten dana apurtu eginda. Orduan, balako gauzak kontu zibliar da. Hori jendeak eskota egiten du, amak, ez dakit, taper bate, aitak taper bate janari eman dit. Gero motxilan egun osuen. Gero, kotxian sartu, atzekaldian normal, eta iuntzian etxera juten gadenean, orduan sartzen dugu oskailuan. Holako gauzarik ez egin mesedez. Kontu zibili, ze horrek gero, ez dela, hor epelero hartu dauzue, egon da 30 gradutara, eta piku gradutara, hor kotxian, gozo, somorrotxo guztiak, eta horra, akelarre bat egin dute somorroak, eta lehen ziren 10 milioi eta gero 200 milioi. Osa, tripako mina da, pasadaleke jatzun gauzarik leunena. Ze gero bai, kalte bat sortu zeik, ez? Orduan, janarixan kate hotza mantendu, eta gero, aragisa edo arraina bada, nik arraina jaten dut urrengo egunien edo 2 eguneko epia ematen dutzat asko jota, eta bestela isoskailuan sartu. Zuk baldin badakizu, arrain hori janbiozula igual astebeten edo, oskailura sartu, gero atara, da horren. Nik aragisakin normalien 3-4 egun aragisan piezan arabera, ez arrainakin baino igual pare bat egun gehiago, eta barazkisekin bebai, hori, barazkizan arabera, ez? Barazkizan normal gehiago iratete. Eta ikusten bauzu zerbait ja iraungi behar dela, ero pasatu behar zaizuela, kozinatu inalduzue. Hartu eta saltzan prestatu zazue, arrain hori lebatza saltza berdian. Eta kozinatzen dugun momentu hortatik aurrera, hor zeuden somorro batzuk ja hilin ditugu. Orduan, iraungitze data hori, pare bat egon gehiago lusatu diogu. Orduan, egun pare bat irabazten ditugu. Horregako trukoak egin behar dira, eta oskailuan beti, hori jatetxetan derrigortzen digute, gauza gordinak azpikaldian jatea, jartzea, eta kozinatutakoa gainekaldian. Zegatik, zerbait goitik erortzen bada bera, hori kozinatu inbar da, orduan beroa sartuko digu eta hilingo ditugu horko zerbait erori bazaio gaina somorroak. Horregatik da? Horregatik da. Hanik betzatzen da, igual, temperatura ez. Temperatura gauzia pentsatzen ezala. Hori da, azkenian da, zerbait gordina azpian bada, gero gordin hori kozinatu inbar dozu. Orduan, hiltzeko aukera daukazu, hor dauden somorroak gero. Zerbait kozinatutakoa bada azpian dagoena, agian bakarrik epeldi ingo duzu, ez duzu berotuko erabat. Eta ingo dituzuna da, ez dituzu hilko somorro guztiak, hor dauden arkakusuak edo auskalo zerdien. Ez? Mikrobio guztiak. Horratik, jatetxetan da, derrigortzen da, beti kozinatu gabekoa azpian, eta kozinatutakoa goian. Ni hemen egiten nahi naizena, misterio handirik ez daukana. Irina, arrautza birrindua, arrautza irabiatua, eta ogi birrindua. Eta hemen, apur bat dantza gaixo, ez? Dantza pixaten, eta garrantzitsua, kroketa hauek egiteko, eta kroketa guztiak egiteko, temperatura altua behar dugu, 180 gradu gutxienez, eta estali inbarra kroketa. Ez ibili, ze hori ohikoa da, sartagian olio pixkat ibili, eta lehenengo erri bat frijitu,
eta gero buelta eman, da beste erdia. Ba, hor, arriskoa daukazue, apurtzeko, lehartzeko. Honek ez du esan nahi, nik horrela egin dauek ere, ez dirinik lehortuko, Osea, lehartuko. Ez dugu ese ziurtatzen, baina, bueno, turkuak ematen dugu hori ekiditzeko aldan eginean. Bai, hori da. Hori, jende asko kaldetzen zaben ez, gabonetan, eski kroketa danak apurtzen ga segatxi da. Eta, ba hori, normalen izaten da, isa beti, olixuan temperatura gatxik, eta gero ez tabelako dana estaltzen. Ez. Eta hemen, freidora gero, zeatik uste duzu diela horrela, olio pila bat eta han barruan dana, doalako oliopean. Hortarako da, azkenan dena onditeko. Alde guztietatik beroak emateko eta frigitzeko. Gero nik olako kroketa handi badaukat, bigarren errestarako, gero kontako zueto beto, beraz ez dakizela. Olako katxarroa, katxarroa. Nik horrekin baukatan, edo Asturias, joan ginean bikotea eta bi horrelako ateratzen. Nola bi, bat pintzako data. Gu bizkaitarra gara, jango du. Ba, jan genuen, baina belarrietatik ateratzen zitzaigu. Jan bai, gero jaltzeko infusiotxu bat. Zan, olako sukaldeko tabla bat, holan aurkezten zuten, bakoitza bat hemen, eta beste bat, usartu golongatu ginen. Ai, ama, hau eser dia, umentzako, razio txikia, handia guretzako nun dao. Bueno, a ber, olioa, ondo, bero, eta jakiteko noiz dagoen beroa, ke pixka bat azten badabotatzen, lasai, lasterroztuko da. Hemen bestela, hauek lehartuko dira, ni amantala aldatu nahi, ze bakit hemen txinporta batzuk ero, ongo dila gero... Ni orduan urrundu ingonaz. Distantzia, neurria. Nik uste terraino ez dela helduko, baina hemendik ibiliko gara. Eta gero, hoxe, ensala aparte jarri aldo zuero, gu plater batean jarriko dugu, baina ez daukala inungo misterioi. Eta hauek, nik isosteko beti esaten dut, kroketak isostu nahi baituzue, egin horrela, guk egin dugun prozesu berdina, bandeja batean irekita utzi eta isosgailuan sartu. Ez bata bestearen gainean ez ezer. Eta behin isostuta doenean, golpeatzu bandeja hori banatu eta gero bai poltzatan sartu, isosgailuko poltzatan, eta horrek gorde. Ze bestela, jendeak egiten ditu holan, taperrean jarri holan adreiuzko horma bat izango basa moduan, bata bestean gainean, eta erotan bata bestin dut. Bai, orduan, hor, komeni, etxea ondo. Let's go! I don't know! A ber, berotxo bierda hau. Berotxo berda. A ber, ez egun lehertzen, honekoen egur pixka bat behar du, eta nik kasu hauetan bai erabiltzen dut, nik freidora bat ero izango nuke, holako ekilore olio bat, ero oliba olio 0,4 bat nahi bauzue, baina nik uste ez duela merezi. Horra dira, hori pli hori, bai zer dan? Ez nea ateatzen ari gara. Ke ba? Bai, betxo, ikusi oso? Apurtxo bat. Ez nien esan hori... Bueno, hau, gehiegi lehertu baino lehen, hau ez da, kroketa batek izan behar du, kolore, urre kolore zoragarri hori. Bueno, utzi guzue guri hauek frikitzen, hemen txarriboda bat ingo du momentu batean, dana zikinduko dugu, eta zeituan gatoz, dastatzera gure kroketa hauek. Gure kroketa likiduak. A ber, likido batean egin. Untxe gero sorpresa izango da, ez? Ui, dorre bat. Dorre bi. Ez tozu beste bajarten hor gainen, 3 pixu itxeko. Bai, zera. Gustozu 3. atako zela? Bai. Ez tentatu niri, Patri. 3. jarri, gero apurtu, da gero likido dana jauziko. Ba, baina inbestelako, a ber, jenteak ez da, ez pentsateko hau dala ur bezala, ez da egite... Horako ur jauzi bat. Likido izango, Eskatuko dira pixka likido bai, baina gehiagi, exageratu ere ez. Vale, ba, hemen daude, gure onjo eta urdaiazpiko kroketa likidoak, asa eta zenario, ensaladarekin, ez. Hori zuetzako. Venga. Hau zuretzako, a ber. Ikusik hau. A ber, eta hauek diela da beste baino neko krematxo hauak, ikuste duzu, hau? Bai, oso krematxoak. Eta horrela, ba... Eta zaporez, bueno. Onjoak eta urdaiazpikoak, noiz ez dute funtzionatu. Zoko kombinaziona, bai. Beti, ondo. Flauko entzala da? Flau biko da. Hau jani berko da, ez? Hortako dauda. Zan izena. Coleslaw. Baina guretako esan dugu moruan, euskera nahi dugu.
azalore ez. Azagorri entzalada. Lasai zigor, ez da inobesek pentsako txarra dauzela, ze horre bakarrik geratzen dira, argazkikoa politxa itxeko, gero? Kontua da ez gero hor politxa itxen dut, eta gero jango ditu mikroi labean. Hori, mikroi labean, pum! Hori, berak kandeixela eta gero berak garbitzu deixela, bai. Ja. Bueno, ointxe ingo egun resetia, bai kroketa da, baina kroketa hundixa. Katxopua. Bada, hori ez, Asturiesetik datorren hori plater tipikoan ikustot, gero kontauko zu anekdotia, lehengo kontauko eta askar. Zeran inbiuen errezetia, eta eske oso simplia da. Lehengo txaltxerrak mailu batekin joko itxugu zabaltzeko eta nerbixuak apurtzeko, gero xerrak urdaiazpikoakin eta gaztakin beteko itxugu, ireinetik arrautzetik eta hogi birrindutik pasa, eta frigitxu ingo. Eta hori gero, zerbitzauko piper gorri erre batzukin. Beraz? Tita gutxen da gauza bat. Eta gainera hemen daukat, hemen daukat... Tamaino ederreko xerrak, garrantzitsua. Gero, aldogu bat txikixa beba egin, eta aldogu hau, igual erditik egin, eta holan, txikitxo bat egin, osea, hori, bakoitzan arabera. Baina berez tradizioa ez, katxopuena da soiezenean eskatzen dozunien, izaten da gauza bat, haundixa. Bai, haundixa izaten da, eta guk egia da, Asturiasen bidei baten joan ginen, bikotea eta biok, eta nik katxopoa eta sekulentzun gabe, eta jatetxe batera junta, tipiko, katxopoa, no sé, eta gero, baina katxopos XXL, eta nik. Eta atzinun entzun lehen hau? Ke ba, lehen hau ze, jakin bezar zan da. Eskalopia, hemen, ez? Eskalopia betia? Hori... Eta esan gendu, bai, holako bi nahi ditutan, nola bi, ez bate bintzako da, jango du, handia da, eta zenbateko handia izango da. Gaina, atea ziguten, horregako, egurrezko hol batean, eta zan, tamaino honetakoa, gero patata fregituz beteta, eta bazan, oixa. Erdi Bilbokoa gara, baina hainbestez, eta jan genuen, baina onartu barra daukat, belarrietatik ateratzen zitzaigula. Hau da, soinukuak apur bat kexatzen baina, eske errezetian prozedura da. Nik betio, Patri, zukaldariok, badak usara zenboten dion, honegaz. Zapalaua da, eta holan gitxo muiakor. Honek ez da entzuten. Ez, isa. Eta hau, txak, justu zo, holan. Nafta. Ya está, bueno. Eta ero sartaia hola. Hola xe. Hemen frigitu eskero pixka sartaia. Gero men seguru sustantzia atarako zala, Ziur baiet. Da hau itxena, buruat, loditzeko edo zabaltzeko aragisa, eta bebaiz, nerbixua apurtzeko, da apur bat, xua hui hau egoteko gero jaten dugunean. Orduan, hau ingo duguna da gero, bete. Betegarrixak, Asturiasen bebai desberdinak egoten diegu jarriko urdaiazpikua eta gazta, bebaian botatzen dutzi piper berde batzuk, lehen, gari zain zurixekin, Gari zain zuriakin bentzun daukat, oiaskoarekin, betegarri ezberdinak, baina klasikoa eta betikoa hau da, Patri. Bai, urdaiazpikua eta gazta. Nik urdaiazpikua hartu dut, dendan zauena, eta gero gazta, Asturiaseko gaztarik ez dut aurkitzu. Kabraleseko lako... Kabralesekoa edo pikoia edo gazta ondu da fuerte asko daukie. Beraz nik hartu dut, gazta urdin bat, gazta urdina normala. Frantzesa uste dut dara. Berez, Roquefort gazta jarriko, apurtxo bat. Baina nirik usaten jatu lan gazta... Potentia. Bai. Bueno, katxopak eta mugak eta apurtu ditu, esan du moduan, Asturiasen tipikoa da, baina hemen, Durango mintzat horrarategietan da, nik ikusita dauzkat, eta katxopoa da, zuk esan dako tamainakoak, iten dituzte horrela, esan dezagun, Sanjako antzeko handi batzuk, eta dira, raziokoak, baina razio, lehengo plater bajan ondorengoaz, hau egia esan, hau, ensalada batekin nik uste dut izan aldala, baskari, afari, hori dana jaten baduzu, olatu egingo dizu hemendik, Bueno, hau igual holan bat jatie, ez da eskenik, Asturiasen eta ikusitxutanak, askoz behar hundixa badia. Baina da, hau, zabalera guztian, horrela hartu eta hori dana. Xerrak ere, arategira joan behar eta hemen, purdiko txal eder baten, behi eder baten, atzeka aldetatik ateratako serra osoak eta horregia da. Bueno, nik ez da nola lortzen dute, baina... Eta gero nik uste dut gaur katxopuan gauzia da, dala marketing gauza, ez? Ze igual lehen zan eskalopia.
Gero, bueno, 80ko hamarkadien izen zan Cordon Bleu. Gero milanesa. Gero milanesa, ez da, arate gixan. Da ointxe, nik batzutan santutxun erosten dut ara gisa, tino arate gixan. Eta berak esaten dau, nik jatzen bot, Cordon Bleu, erosten daue lauk. Ointxe, jartot katxopua, eta erosten duztie hogeik. Eta da, aragit pisa berdina da, betegarri berdina. Orduan, gero izenak bai, hor dauka... Marketina. Bitu, hone dauke aixa bihotz forma. Hori batia sartu behar duzu, Piteli? Hori, nik uste dut, hemen, errezeta ondan zaiena dela, lortze hau irinetik eta pasatzea, arrautzetik holan sartu beharko alde batetik, bestaldetik atera. Eta horretarako, gero, aragisa askar itxasten danez, inbidana da, holan, puntak apurtxo bat zapaldu, holan, betegarrixa ez ataratzeko. Bueno, katxopoa Asturiasen betidanik egondan errezeta bat, fabadakin batera, bueno, nik uste dutango monumentuetako badala. Baina, 50. Hamarkadan nintziran famatuako Robiedoko Pelaio jatetxean, horrekin zituzten ezagunak, eta, bueno, egian izango nintzen bakarrenetakoa, joan zana Asturiasea, katxopoa zer zen jakin gabe. Zuetako asko, hemen Euskal Herrian badukau horre Picos de Europa, Europako mendi eta ontorreta joteko itxura, eta, bueno, hango jatetxetan da, bueno, behiratzen baduzuen, nik uste katxopoa ia toki guztietan egoten dan zerbait da, fabada eta bezala, hango babarrun txuriak, eta, bueno, zein ez zaigu gustatzen da. Azkenean, xerra, urdai espikoarekin eta gaztarekin, nik uste hori, mundu ez gustatzen zaila. Eta han, hori da, betegarri ezberdinak daude. Nik zainzuriena enekien, hori, irakurri dut, eta zainzuriena sekula entzun gabe neukan. Baina, bueno, ez da txarra hongo. Nik inonitu zainzuri berdeeken. Gari zainzuriekin. Bai. Eitekotan. Baina, txurixekin... Zainzuriekin irakurri dut, Patri. Orduan ez dakit zainzuriak esaten duenean, zer nahi duen esan. Zainzuriak, ero gari zainzuriak, berdea. Epentzutot gari zainzuriak izan. Bai, ez? Logiko hau apentzutot. Bai, hemen kipula erregozi pixkatekin, beba. Danaken. Eta hori ez, Asturiasen dauzkien gaztekin, gogoratuko da. Bueno, hau, ja, azkenengo momentuan pasatzen dugu ogi birrindutik. Nik aukeratu dut ogi birrindua honek, berakatzakin eta perrexakin etortzen dina ja, dendan erosten dinak holan, Baina, gero, bueno, normal batekin bai jarri zaike. Honek azkenean, ez dakit, zapore gehiago daukan edo, ez dakit, hau, kabilko jasartak ginen, hori da, danok dekotzuen galdera, eta guk hemen txorien ere, Bihotz forma eman beharko diozu, Patri. Eta hola nik uste dut holan tolestuta erolan, altxona, egurre mango dut, tolestuta gian, Bueno, ere, Asturiasen gustatzen zizki hemen bezala lehiaketak, astronomikoak, eta antolatzen dute, trukoa... Ondi garez. Purtsu bat itxan. Badukate txapelketa bat, katxopoa eta katxopin oberenak... Eta katxopin zezan dugu, hori txikixa izango? Txikixa izango da katxopin. Zure aratek izan da saltzen dituzten tamaina horretako. Agian, baina, bueno, azkenean katxopoa da, bueno, Sanjako bat esan dezagun oinarrian, baina aragiakin kanpotik. Eta patreza, Cordon Bleu, milanesa, deitu nahi duzuen moduan, baina hau intzazu etxean, zuen nahi duzuen tamainan. Eta behitu zelako erresa dan, ez dauka inungo... Hau ja bero da, oin bai. Oin ja... Eta frigitu, eta, bueno, gu piperrekin atarako dugu, baina, bueno, patata frigitu batzu sekula estie faltatzen, eta... Entzalatxo bat, holan, letxuga purtxo bat, edo letxuga kukuilu bat, eta tipuleta purtxo bat, gatzospinduta. Undu gaur eguna, Biteli, lantaldeak ejatzeko moduan da. Kroketa eta kroketoia. Bai, eta, arrakazte izan duena bai, esan dute, ensalada, hemen ensaladari, eta... Bueno, hau bitartean, hau frigitzen den bitartean, da buelta emote dut zagun bitartean, garbiketa bat, eta igual, hau itxin dugu lan. Katxopin. Katxopin. Venga, ontxe gatoz. Zer handoian kroketa kopurua jizten, Bai, bero egiten dago eta beroarekin likidoa direnez urtzen juten dira eta lurrundu egiten dira. Bai, da fenomeno berezi bat gertatzen dana. Hemen ipar hemisferioan. Gure xagutxuak hemen platuan dauzkagunak. Bueno, hemen, ez dakit oinarri bezala edo aldamenian zerbitzatuko ditugan, baina pipergorri erre batzuk. Hemen jarri ditugu berakatzapurtxo batekin plantxan. Zuketan igual hemen jango. Handisa. Bai. A ber, seguro zuguk jatia... Sagutxua ja kroketaz janda bete dia purua. Nik uste katxopua txikiakin moldatuko diela sagutxua. Bai, txikixa argazkirako dago probatzeko handisa? Bai, ez? Ui. Ya está. Bueno, hau hemen, eta bihotz forma edo daukana.
Bumeranga. Hori da. Bumeranga. Bueno, hementxe gure katxopua piper gorri herriekin. Probatzeko ikusiko. Zorionak beti... tarta batekin beharrean, urte betetze batean agertu honekin, belatxo batzuk hemen jarrita, Patri. Baizta, politxaia, ber ikusten den gaztaia, hor, betio, agertzen dago. Bueno. Zuzei jolasten da, nire, idaztatzen dut. A ber, puntatxoa karrik, Vale. Zela dau. Oso. Eta gazta urriñak ematen dio, bere ikutitxoa hor da. Eta urdai espikuan gazixak. Urdai espikua. Oso Piperak bai oso ona. Bueno, bagu, hemen geratzen gara merixendatzen kroketak eta dana. Eta bitartian, bixer gauz. Agur. Gogorra gurea.